Eta eta ziko dugu ya. Bai. Onasteko, mila esker, entortza gati den hori. Eta pixkat, ez pentsu bat egingo dut, gaur, hiru urte, atekoan sartu zirela usurbildarrak, eta balorazio bat egin nahi dugu, edo datu batzuk edo banatu nahi ditugu. Hemen dugu Mertxe, aizpurua, usurbildeko alkatesa, eta ni, entzabundu da samako makumizateko lentakaria. Itza Mertxe emango diot, eta berak, datu batzuk banatuko ditu. Bueno, eguerdion, guztioi. Bueno, dakizuten bezala, inoak esan du, Usurbilgo alkatea naiz, 6.100 biztanle duen herri bada, hemen Donostia ondoan kokatuta dagoena, herri polit bat, herri eder badela esango nuke, eta herri politia izateaz aparte, herri garbi bat dela esatera nator. Herri garbia, arduratsua, aintzindaria eta aurrerakoia dela esango nuke. Eta zergatik esaten dudan hau eta zergatikan edore naiz honea gauza hauek esatera, ba azken aldi honetan komunikabideetan hainbat eta hainbat aldiz alderdi politiko batzuen eraginez beste irudi bat ematen ari direlako gure herriaz. Eta nik uste dut onartezina dela, batez ere faltsua, erabat faltsua denean irudi hau, ez? Gaur hiru urte betetzen dira Usurbilen atez atekoa hasi zela martxan. Atezatekoa, dakizuten bezala, hondakinak biltzeko sistema bada. Eta sistema horrek frogatu duena da, erabat eraginkorra dela gaur egun. Egoera ordutik ona erabat aldatu egin da, goitik bera aldatu da. Hiru urte geroago, egoera irauli egin dugu Usurbiltarrok, eta gainera gure kaleetan eta etxetan normaltasuna nagusi da. Hori azpimarratu nahi dut ere. Normaltasun osoz, hondakinen bilketa gaur egun Usurbilen ez duela inolako arazorik suposatzen. Eguneroko bizitzan txertatuta dagoelako eta herritarrek erabat normaltzat hartzen dutelako eguneroko kudeak eta hori. Gauzak horrela dira eta ordutik honea, bain dela hiru urtetik honea, atezatekoa abiatu aurretik, Usurbilen ikusten interesgarria dela esatea, ehuneko hogeita hamarra edo gutxiago zela gaika biltzen genuena. Hori zen datua ordukoa. Gainerako guztia zabortegira botatzen genuen. Hiru urte pasadian ean berriz, egoera erabat desberdina da. Ia ehuneko 89 da gaika biltzen duguna. Eta herrian sortzen duguna refusa, edo beste modu batetara esan da, zabortegira botatzen duguna ehuneko 11 baino ez da. Hori besterik ez da. Hau da, 2008an zabortegira ia 2 milioi hondakin kilo botatzen genuen bitartean, orain 682.000 kilo botatzen ditugu, erdia baino asko zere gutxiago. Gakoa zein da, honei aldaketa iraunketa hau emateko. Ba, atezatekoa ezarri genuen eskeroztik, zati organikoa bereizten erabat bereizita iristen dela. 2008an ezer ez biltzetik, hau da 0 kilo biltzetik organiko bezala, 2011an 800.000 kilotik gora biltzera pasatu gara. Honi ere gehitu hartzaio gure herrian kompostatzearen alde egin den apostua. Izan ere Usurbilen 515 famili kompostatzen ari dira gaur egun. Hauetatik 462 autokompostajea egiten duten, hau da, era individualean egiten ari dira, bakoitza bere lurreren moa edo jardinean edo baratzan, eta beste 43 aukera hauek ez dituztenak kompostaje komunitarioan ari dira. Eta gainera esan, orain dela gutxi hasi dugula, kanpaina honekin, kompostaje komunitarioaren kanpaina honetan, oso ondo dihoala eta beste 100 Usurbiltar daudela apuntatuta zerrendetan, autokompostaje hori, komunitarioa hori egiteko. Azken beste faktore batera aipatu nahi dut, hiru urteko ibilbide honetan garrantzia izan duena, eta izan da 2010an gaikako bilketa igo egiten dela, 2010an urte horretan aurrera pauso garrantzitsu bat eman genuelako Usurbilen ere, eta izan zen urdin merkataritzaguneko eta
poligonoetako hondakinak ere gaitka biltzen hastea. Horren ondorioz, 89%a kudeatzera pasatu ginen 2010-ean. Zifra horietan mantentzen gara gaur egun, eta 2011-ari dagokionez, zehazmeaz ez bada ere zehazken datuak zehazak ez baren baditugu, baren bizet 2011-ean 188,8 batetara iritsiko gehala, agian gailentzen dugu. Guztionek zer esan nahi du, ba, gure herrian sortzen den ia hondakin guztia biltzen ari garela. Eta hau, honetan bakarra gara, eta inon ez da horrelakorik egiten. Guztionen aurrean ere, bueno, beste gauza batzuk esaten nahi dien bitartean, ba, garestia dela ere esan hori da, atezateko bilketa egitea, bilketa eta tratamentua egitea, atezateko sistema azken finean garestia dela. Garestia ez da besteak, baino garestiago eta hau frogatzera nator, eta hau frogatzeko datuekin nator ere. Hau frogatzeko, iruditu zaigu interesgarria konparaketa bat egitea Lezo eta Usurbilen artean, antzeko herriak dira biak, biztanleko buruan. Usurbilen atezatekoa egiten da, Lezon ez, Lezon bilketa masan edo deitzen den hori egiten da. Orduan, 2011-ko datua dau, zabortegira hondakinak eramateagatik Usurbilek 80.000 euro ordaindu ditu, hau poligonetako zaborrak barne daude hemen, eta Lezok esaterako 217.763 euro organikoa barne daude hemen, eta etxeko hondakinetan soilik ordaindu du. Usurbiliko datuari ere gehitu beharko litzaioke lapatxera organiko bezala eramaten duguna, eh? Eta horren kostua izan da 48.243 euro, dezimalak kendu ditu. Bueno, ikusten dezuten bezala aldea nabarmena da. Lezo antzeko herria izan da, Usurbilen pareko herri bat izan da. Ordaintzen ari da Usurbilek ordaintzen duenaren ia bikoitza, esan dezakegu, ez? Alde handia dago. Bueno, pues datu guzti hauek eskutan izan da, gaur egun hiru urte pasa ondoren egin dezakegun balorazioa erabat positiboa da Usurbildik. Usurbilek asmatu egin duela, esan dezakegula, eta ondo ez, oso ondo ari direla Usurbiltarrak, esango nuke. Arro nagoela, nire herritarrez eta nire herriaz, eta eredugarri bihurtu garela. Gainerako herriei ere bide hortan sakontzera animatu nahi ditut, horregatik. Hauek dira datuak, esandakoak esan da hortik komunikabideetan ezabaltzen ari direnak ez dira egia, hori garbi esan nahi dut, datu guzti hauek frogatzen dira egunero Usurbilen atezate biltzen den hondakina guztia pixatu egiten da, hau da, datu ofizialak dira egunero biltzen dianak. Eta bueno, zalantzak dituena ere herria nolakoa den eta nolakoa den, ba, etor dedila Usurbila, gonbidapena Gipuzkoar osoei luzatzen diet, baita Bizkaitar, Arabar, Nafartar guztiei. Gonbidapena egiten diet herria ezagutzera, paseatu dezala, hango kaleetan, etxetarteetan ikus dezala nola funtzionatzen duen herriak, eta konturatuko da, ba, ez dela egia esaten nahi dena, ez? Bestaldetik ere, nik konbitzio intimo bat badaukat, eta da, hemendik pixka batetara, hemendik gutxira, orain kritikatzen ari direnak eta erabat kontra jarri dianak erabat aldatuko dutela beraien iritzia sistema honi buruz, eta asumituko dutela normaltasun osoz gaur egun Usurbiltarrak asumitu duten bezala. Eske ez da ezer gertatzen herrian, hori da esatera etorri naizena, ez? Eta bueno, hiru urte bete dugu eta ba, aukera aprobetxatuz Usurbiltarrak ere zoriondu nahi ditut. Normaltasun osoz kudeatzen ari direlako egoera hau, erakusten ari direlako kontzientzia zibiko itzela dutela, eta ondo egindako gauzak ba, rekonozitu behar direlako, ez. Eta ba, horixe da esatera etorri naizena gaur egun zuena. Baina, Ainhoari pasako dizkio mikroak, eta ba, bestean bai batu eskainiko ditu. Gero gazteleraz egingo dugu. Bai, nik esan nahi nuen, bueno, lehen Mertxek aipatu du, baina Lezo eta Usurbil hartu ditugu biztanle
kopuru antzekoa dutelako, batak 6.000 eta besteak 6.000 edo. Eta biak San Marko Mankomunitateko herriak dira. Orduan, ikusi nahi dugu, konparaketa bat egin nahi dugu ja San Markotik ikusita, bi herri hoien artean, azken hiru urteetako evoluzioa, ezta? 2008an, biak zeuden birtziklatze tasa oso antzekoa zuten, 29, 28aren inguruan, eta hiru urte beranduago, hemen ikusten da, banatu zaizuen grafikan, ikusten da, ez, Lezok 2008 pikin bat jetxi egin du gainera birtziklatze tasa, San Markok pikin bat igo du, baina Usurbilek nola egin duen gora, 29 horretatik, 89 horretara, ezta. Lezoko azken hiru urtetako emaitzak oso antzekoak izan dira, lehen aipatu duen moduan bera egin du pixka bat, eta hor kontzientziazio kanpainak eta bar horrekin mantxo-mantxo mugitzen ari da. Hobetzen badu, pikin bat hobetzen du, puntuka, eta berrez oso denbora gutxian, ikusten da ze aldea dagoen Usurbileko herrian, Hernanin, Oiartzunen eta baita Antzuolan ere. Lezoko herritarrek edota Usurbileko herritarrek zabortegira ere ematen duten kilo kopurua pertsonako eta urteko ere oso desberdina da. Lezoar bakoitzak urtean 269 kilo pertsonako ere ematen du, botatzen da zabortegietara, eta Usurbildarrek 114 kilo, baina kontutan izan da Usurbilen kontutan hartzen dela bai etxetako hondakinak baita poligonetakoak ere. 114 kilo erdia baino gutxiago eta hala ere poligonetakoak daude sartuta, Lezon ez da kasua. Lezon poligonetako bilketa San Markok egiten du eta bereiztuta dago. Ziur gaude lezoarrok ere ongi egin nahi dugula eta aukera izan behar dutela ere ongi egiteko gauzak, ez? Gero beste alderaketa bat ere egin nahiko nuke, 5. edukiontziarena. San Marko Mankomunitatean 5. edukiontzia Gros eta Amara auzoetan dago, Donostian. Hor parte hartzen ari diren herritarrak bere borondate onarekin eta txalotu egiten dute hemendik egiten duten lanagatik. Gertatzen dena Grosen 14.4%ak parte hartzen duela eta Amaran 26%ak. Beraiek egindako lan ona eta esfortzu txiki hori baino, inguru giroaren alde egindako esfortzu hori, besteek egiten ez dutelako gutxietsia gelditzen da, ezta? Donostian, Gros eta Amara auzoetan, 2011 urtean, 513.484 kilo organiko jaso ziren, eta Usurbilen berriz, 6.000 biztanleko herri batean, 826.880 kilo organiko. Beti ere, aurrean aipatu duena, poligonoak barne. Eta azken konparaketa, aipatu nahi dut, San Marko eta Debagoiena mankomunitateak direla, Gipuzkoan gehien birtziklatzen dutenak, eta bi mankomunitate horietan hain justu daude atezatekoa egiten duten herriak. Debagoiena Antzuola eta San Markon, Hernani, Oiartzun eta Usurbil. Ez dugu datu saltxa hauekin ez zaituztegu zorabiatu nahi. Orduan, herritarrek egiten duten aldaketa txiki eta ohitura gutxi batzuren ondorioa ikaragarria da. Eta hori begibistan dago. Bai grafikoetan eta baita emaitzetan ere. Ez ikaragarria da etxean lau ohitura txiki aldatzearekin zein emaitzak ditugun, ezta? Eta nik uste dut hemendik zoriondu nahi ditut, bai Lezo, Pasaia eta Astigarraga atezatekoan sartzeko borondatea aipatu dute. Eta ohitura txiki horiek aldatuta eta lau gauza txiki eginda herriak izugarrizko emaitzak lortuko ditu. Eta hori guztion onurako izango da, bai ingurumen aldetik, osasun aldetik eta ekonomikoki dudarik ere.